Aste nagusia agurtu baino ez eta saskibaloi mundialari ongi etorria eman dio Bilbok, hotelakia beteta egongo dira. La ocupación ahora mismo puede estar en torno del 85-90%. Erzilla hotelean laureun da hogeita bost Finlandia respero dituzte eta bertan jarriko dute Finlandiaren fangunea. Partidu aurretik eta ostean denetariko ekintzak izango dituzte. El momento, por decirlo de alguna manera, estrella son tres, actuaciones musicales de grupos que en Finlandia son bastante conocidos que bueno, van, a, actuar en el hotel. Eta Finlandiatik bertatik amar turismo ikasle ekarriko dituzte lanera. Erzilla hoteletik urbil deo jatetxean ere atzerritarrengan pentsatu dute. Bilboko jatetxe honetan karta itzuli egin dute Turkierara eta Finlandierara, gainera menua aldatu egin dute kultura ezberdinen guztuetara moldatzeko. Los finlandeses, pues, mucho de tema de salmón, el turco, pues, como te digo, pues, vegetarianos, hemos quitado de la carta de turcos una anécdota, pero hemos quitado el jamón, lógicamente, porque, bueno, pues, la mayoría son de religión musulmana. Partiduak ikusteko pantaila handiak jarriko dituzte eta bizitariak erakartzeko herrialde ezberdinetako banderak dagoeneko badute lehenengo erreserba. El primer día que es el domingo, tenemos ya una mesa grande de reserva. Turkiatik eta Finlandiatik bakarrik berrogeita laue galdi iritsiko dira loiura, hogeita bi mila eta bosteun pertsona espero dira eta guztira hogeita amar milioi euro geratuko dira bizkaian.